Ura. Edaten dugun ura. Arratsalde beroetan freskatzen gaituena. Janaria prestatzeko edo landareak ureztatzeko erabiltzen duguna. Kaleko iturrietan dagoena. Beharrezkoa duguna. Baur horrek bide luzea egiten du behar dugun unean, behar dugun tokiraino iristeko. Nondik dator ura? Iruñerrian konsumitzen den ura, 3 hornitura iturritatik etortzen da. Artetako iturburutik eta Eugi eta Itoizko urtegietatik. Arteta, Eugi eta Itoizko urak tratamendua jaso behar izaten du gero konsumitu ahal izateko. Horregatik eta bildu ondoren, Egilor, Urtasun eta Tiebasko edateko uren araztegietara bideratzen da urren ez urren. Behin tratatuta, ura biltegietan gordetzen da. Bertatik, hodi sare batean barna, konsumo puntuetara iristen da. Etxe, lantegi, ikastetxe, parke eta lorategi, ospitale eta aisialdiguneetara. Konsumitu ondoren, hondakin hor bihurtzen da. Eta eskualde osoan dagoen kolektore sarean barna, arazuriko araztegira iristen da. Bertan, daramatzan kutsatzaileak kentzen zaizkio, Arga ibaira ahalik eta egoera hoberenean itzul dadin. Bisitan, Tiebasko araztegia ezagutuko dugu. Itoizko ura gizakiok edateko modukoa izan dadin egokitzen duena, eta baita Mendillorriko biltegiak ere, non ura une oro erabilgarri egon dadin biltzen baita. Itoizko urtegian, Irati eta Urrobi ibaietako urak biltzen dira. Longira, Artzibar eta Agoitz udalmugapeetan kokaturik dago, Iruñeko ekialdean, bertatik 35 kilometrora. Itoizko urak, Iruñerriko hornidura bermatzen du ekainetik irailera arte, agorraldian alegia. Izan ere, ohiko iturriek, Artetako iturburuak eta Eugiko urtegiak, horniketa arazoak izan ohi zituzten aldi horretan. Iruñerria hornitzeko aprobetxatutako emaria segundoko 1000 litrokoa da. Nafarroako ubideak Itoizko urtegiko urak eramaten ditu Longira ibarretik Ablitasen dagoen Lor aintziraraino. Guztira 177 kilometro dira. Tiebastik pasatzen denean, urak edateko bihurtzeko araztegira bideratzen du Nafarroako ubidearen adar batek, Itoitzen datorren eta Iruñerrian konsumituko den ura. Tiebasko araztegia Iruñetik 14 kilometrora dago. Itoizko urtegiko ura prozesu jarraituan tratatu eta gizakiak edateko moduko ur bihurtzen du. Horren kalitatea eta osasungarritasuna bermatzen ditu horrela. Araztegiaren tratatzeko ahalmena segundoko 1000 litrokoa da, eta 1500 litrokoa izatera iriz daiteke lehen fasean. Araztegira iristen den urari potasio permanganatoa gehitzen zaio, eta horrela oksidazio prozesua jasaten du. Era horretan, algak, hostoak oksidatzen dira, hau da, urak garraiatzen duen materia organikoa. Ondoren urkorronteak burdin sarea zeharkatzen du, solido handienei pasatzea eragozten diena. Jarraian urari kloroa botatzen zaio eta 2 baetatik pasatzen da. Azkenok bakarrik garbitzen dira eta solido finei pasatzea eragozten diete. Urari produktu gatzatzaile bat eransten zaio esekita dauden partikulak, uhertasuna eragiten dutenak elkarri lotzeko. Gatzatutako partikulak malutapen ganberetan batzen dira eta malutak osatzen dituzte, pisu eta densitate handiagoko pikorrak. Flotagailuetan ur presurizatua injektatzen da. Presiopeko aire mikroburbulak dituen ura. Hoiek uretan dauden malutei eta materia organikoari itsasten zaizkie eta azalerantz, gorantz bultzatzen dituzte. Flotagailuaren azaleran pilatzen den loia orratzi antzeko tresna batzuek bildu eta ateratzen dute.
Ura oksidazioko bi ganberatara iritsi eta ozono bihurtutako oxigenoarekin kontaktuan jartzen da. Oxigeno hori arku elektriko bidez bilakatu da ozono. Ozonoak bakterioen desinfekzioa, virusen inaktibazioa eta konposatu organikoen naiz ez-organikoen oksidazioa sortzen du, eta aldi berean uraren usaina, zaporea eta kolorea ezabatzen ditu. Urak 1,2 metroko altuera duen silize areazko iragazkia zeharkatzen du. Bertan geratzen dira urak oraindik ere garraiatzen dituen partikula txikiak. Tratamendu prozesu osoa amaituta, urari kloroa eransten zaio desinfekzioa bermatzeko. Ondoren, araztegiko ur-biltegian gordetzen da. Biltegiaren edukiera 10.000 metro kubokoa da. Bertatik eta berriz ere kloroa erantsi ondoren, hodi handietan barna eramaten da Mendillorriko ur-biltegiraino. Dekantazioan sortutako loiak araztegian deshidratatzen dira, Gongorako hondakinak tratatzeko zentroan utzi baino lehen. Araztegiko laborategiaren ardura da uraren kalitatea kontrolatzea, jatorrian, tratatze prozesuan eta sare zein ur-biltegietan. Analisi bakteriologikoak, organoleptikoak eta fisiko-kimikoak eginez, hornitzen duen uraren egoera osasungarria bermatzen du. Informatika eta telekomunikazioa konbinatzen dituen teleaginte eta telekontrol sistemak edateko uren araztegiak behar bezala funtzionatzen duen eta ura Mendillorriko biltegietaraino nola doan behatzen du. Tiebasko araztegitik 13 kilometroko hodia abiatzen da, tratatutako ura Mendillorriko biltegietaraino eramaten duena. Bertan biltzen da, ondoren banatua izan dadin. Ur-biltegiek eginkizun garrantzitsua betetzen dute hornidura sarean. Konsumitzeko prest dagoen ura gordetzen dute. Horrela, ura beti dago eskura. Handienak eta ezagunenak Mendillorrikoak dira. 2 ur-biltegirik zaharrenek 13 milioi litro gordetzeko edukiera dute. 1895ean eraiki zituzten Artetatik zetorren ura gordetzeko. 19. mendearen amaierako iruindarrentzat, biltegiok aurrerapenaren eta bizi baldintzen hobekuntzaren sinbolo izan ziren. Egun, hasierako 2 biltegiez gain, Iruñerrian banatzen den ura gordetzeko beste 4 ere badaude. Guztien artean, 78 milioi litroko edukiera dute. Itoizko urtegiko ura, Nafarroako ubidean barna iristen da Tiebasko edateko uren araztegira. Bertan tratatu egiten da eta edateko prest dagoenean Mendillorriko ur-biltegietara eramaten da. Ur-biltegietatik 100 kilometroko oditeriaren bidez, etxe, lantegi, eskola, parke eta lorategi, ospitale eta aisialdi zentroetara banatzen da. Urak bide luzea egin du. Modu eraginkor eta arduratsuan konsumitzen badugu, beharrezkoa den ondasuna ziurtatuko dugu. 21. menderako ura.